Pilar adi egonda bidea berriro hartzeko tartea atzerako ispilutik zaintzen, eta baituak ez dakilin ezagutzen duela onartu ala bazkariak kalte egin diola berretsi. Keinukariak denbora markatzen duen bitartean erabakia hartzera ertxatuz. Errazena ez bairi gabe bigarren aukera izango litzatekeen arren badakigia eskutatzeak ez daramala inora. Ez da epe laburrean ere. Bestetik, Lin hori Lin bera dela egiaztatu behar du. Urdailaren kontra estutu ditu bezo guratzatuak eta burua markotu, ondoeza fisikoa dela adierazteko. Jakiminez begiratu dio Pilarrek, la konozez? Ez dio erantzuteko astirik eman. Irudipena du berriro ere bidetik irtengo direla, baina balazta da labur bat baino ez da izan. Aski izan da, ala ere, hartzetik datorren kamiolaria gogostarazteko argi luzei eman baitie. De que la conoces? Argiak ostera ere. Oberena izurkarien kamioi erraldoia gainetik pasatu eta desegin ditzala izango litzatekeela otu zaio. Amaiera egokia mendekua hartu zenarraren maitalea kirofanoan elbarretu duen kirurgialariaren dramarako. Ez da noski beste mintzagairik izango ospitalean. Zilegitzai gainera. Izugarrikeria gutxiagorekin egiten baitira film beltzak. Nekea du arnaz hartzen eta irudiak zorobiozko abiadan pasatzen diren karrusela bihurtua du burua, eta noizbait sosegatu denean, ez ditu ikusi nahi.